hirurogei lana egiten. Eta bi, Zorrozo, eta... Hirugarren amaitu dugu bendiak eta Arriaga, oparkako bendiak eta iturre. Apurre, eskatu nik ikusten dugu, zerri. Bi. Lau jaso aldi. Minutu erdi. Sei. Berratzi jaso aldi garabatu. Minutu bete eta amabozu. Amaika. Amadi. Laugarrena. Egin behar da. Eta orain arteko 6 jaso aldi. 7. Abenga gotile, amalau abinabide. Amalau jaso aldi. Que venga.